plazara dioen bezala, ura bere bidean doa. Goi mendietako burxirripa, kanpo emaliz ibaitu da. Garik ez, jarri gure zi libre, beratzen, milaka urtez, egin legez. Guk ez dugu aldarri egiteko, heroi edo konkistarik. Borondateak elkartzen gaitu, herri izan nahiak. Hormak eta erresiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta erresiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Ardezagun bidea gure esku dagota, Milaka lagun oinez eskutik oratuta, jende zorian zua, herri libre batean, herri libre batean. Rosa! Ardezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez eskutik oratuta, jende zorion txua, herri libre batean, herri libre batean. Hiritar desberdinak ametsak ditu biltzen, etorkina lantzalean gabetu ikasen. nekazari langile, musikari idazle, erretiratume. Azken finean antzekua dira. Borondate desberdin asko, helburu konkretu bateaz, helburu bateratu bateaz. Arraunian, danok aldi berian. Gure esku dago, ez da jaio alderrikaten utzian gelditzeko. Gure esku dagoen asmoa, azken finean da, erabakizetara heltzia. Azken erabakitza heltzia. Igaz, katai erraldoi bat lortu benduan, Durangotik Iruñara, Lekitxotik ane onginean, Elorrizon. Aurtengo erronka, aurtengo geltokiza, datorren domeikan izango dugu Euskal Herriko hiriburu guztietan. Beraz, hemendik Lekitxotik deitzen deitzuegu, eskatzen deitzuegu, datorren astian, datorren domeikan,
bakotxak aldaben lekura joateko. Gure kasuan Lekitxotik Bilbora, Bilbo bete behar dugu. San Mamés bete behar dugu. Beraz, esan da, makinatxu behar girar joritzek, baina hori zela lortu behar duguna. Aurtengo lema, hautestontzitik erabagira, eta hori da buruan sartu behar duguna. Aurten da hori egingo duguna, eta prest, hemen ez da maitxuko. Datorren urterako be, asma behar dugu, zehose. Baina, momentu honetan, burutik eskendu. Datorren 11an, dano San Mamésera. Animo, gure esku dagota!